Kaixo, nire izena Josune Agirre da, eta getaiarra naiz, 32 urte dazkat, eta, orain dela 9 urtetik Bruselasen bizi naiz. Deustuko Unibertsitatean giza zientziak enpresa ikasi nun, eta 2009 urtean bukatu nun, espediente akademiko oso onarekin, eta uste nun horrek atiak irekiko zizkila hemen, baina ez zan nola izan, eta, Leonardo da Vinci bekakin junitzen 2010an Bruselasea, 4 hilabeteko beka batekin, eta, hasi nintzen lanean EFQM, eta, gustatu zitzaioen ere lan egiteko modua, inglesa ere nahiko ondo ikasi nun, eta, hor gelditu nintzen, eta, ja 9 urte dira. Tartean egon naiz urte terdi Japonen lanean, eta baita ere japonesa ikasten, eta guain berriro Bruselasen nago, eta, jaiatu da momentua, etxera nahi dugula bueltatu, eta, aukera on baten bila gabiltza, handakan guztia utzi eta honea bueltatzeko. Hemen baloratuko nun egonkortasuna eukitzia enpresa baten, eta baldintza duinak eukitzia ondo bizitzeko. Orain, 9 urte eta geho, bueltatu nahi dut, eta nik uste dut egoerare ezberdina dela. Karrera bukatu nunean, ez nekan esperientzia eta hizkuntzak egin nahi beste hitz egiten, eta Belgikan eta bai Japonen ikasi detena bai pertsonalki eta profesionalki, nik uste asko dakatela hemen aportatzeko eta hemengo enpresei ekartzeko. Profesionalki, EFQM enpresen lehiakortasuna hobetzen laguntzen dugu, eta nire eguneroko lana hori da azken finean, eta pertsonalki ikasi dituten hizkuntzak, kultura, jende pila bat ezautu dut, kontaktuak Europa eta mundu mailan, nik uste hori dan azkenean hemen neko aberasgarria dakala izatea hemengo enpresa batentzat. Eta badakit ideala lanean proiektu batzu dela martxan, adibidez Gipuzkoa talent bezala, kanpoan gauden gazteok hona etortzeko eta hona ekartzeko talentua, han ikasi dundana hemen aplikatzeko. Eta espero eta alde hortatik horrelako programak segitzia, ze ni bezala jende asko dago eta nik usten dut oso ona eta berazgarria dakala izatea hemengo enpresentzat.